No, Jon, urte asko arraunen, eta gaur aurreneko sauzko bandera, ez? Aurreneko garaipena sautzen, berez ile izango da? Bai, egin zan, ez, egun handi da netzako, ez? Hainbeste urte arraunian da beti, ez? Arraulai bate gaztean in betiakak kontxa buruan, da sautzere da kontxa bezer ez da, baina da estropa da handi bat. Eta hainbeste urte pues, burrukatzen haitu ondorin, pues, ile baztia, ez? Ni uste da oso lorpen handi ja. Eta gainea, pues, ikusita hori joze afizio da honez, ekipo goiotan ibili naiz, baina emigo afizioakin hori joitzako esateuna zautzak esan da gainea, pues bai, oso oso guztua, ez? Atzo, erakustaldi ja kristona emantzen duten, gaur berriz, ba, hor, atzio ibili zeate, nola esplikatzea, ez? Holako diferentzik egun batetik bestea. Bai, ez, atzo salidatik gano sondo ateginan, eta aurrien ikuste horrein ikustet arraunketa oso emantzigula. Eta egin esan, pues, aurrera bilduzetan disfrutatzen, nekatu de tamainan, esateko zua zen aize horrekin zua zela, ja ikuste zua aurrera eta oso errez. Eta gaur justu kontraku, ez? Gaur, uf, hasi gira estropan, seikunatzea hasi gira gehatzen, gero burua lanin azte zaizu ere bai, presak etortzea, eta biharre largun ere sartu geha, baina gero momentu bat egin ondarri ja horra aldein dut, eta hor, ja, buf, ez genekan referentzik handa barruan da, puf, oso oso zaila. Esan da, buf, agonia hundi bat egin etorri barruan, porque ez genekin o bandera galduta genekan, edo banderan geunden horrein dikan ere ez genekin. Ba ez, atzo ematezun, bori, difentzi sorta politia lortu zenuen atzo aldekoa, eta gaur, ba, bueno, telebistatik estropa jarraitu duen ontzat, ba, ikuste zen, bueno, ba, larritasun puntu batekin, ez? Barrutik ez dakiz, ez entzazio izan dituzuen zuek, bai? Ba, itxasuko idaka, ez? Itxasua dakana da, pues, atzo ni usteet guk asmatu inula dena, ez? Bai poparian da, bai kanpoaka txalupo oso azkarri bil izan biletan. Eta gaur, pues, hoxe, eh? Ez teo asmatu ez, barruak etortzen era bat ondo, eta kanpoaka juten ere, eta, pues, enkambio ondarri bilak asmatu, eta gaur reunian ekipuan artien don diferentzi txiki horiek, ba, asmatzen nahi guztet, aberi handi egiten dugu, eta itxasua izan da horrein ikan handi egiten dira. Urrengo aste burun ja, Galizia, berriz bidaia nahiko luzia, berriz bi estropadan, melania jarraitu berra da, ezta? Bai, importanti izan guletzak ez, Galiziera junta ere biletatik bat bintzat resulta guen ateatzi ez, gero ja baki du, deno baki du zein ezek gauden, kontxa dator, eta zailkapen eguneako eta da, pues, beste ilusi joa eta mantenitzeko eta ondo etorri guletzak, pues, bintzat irabazi bat egiten du, baina bintzat horreoti ez, bestiakin pelean ibiltzia bintzat irabazteko. Ba, Jon, eskerrik asko eta gozatu garaipenaz. Vale, eskerrik asko zuri.